ikustea inoiz. Egia esan behar badut, ba bai, espero nuen, batez ere azken hilabeteetan izandako azkenengo urteetan izandako goraberak izan eta gero. Agian ez nuen espero hain era laburrean hainbeste gertaera ematea, Baina zorionez prozesu hori emanda eta gainera eske eman beharreko pausua zen. Bestela nekez eman ziteken gerora egon diren gertaera politikoak eta batez ere, bueno, pues, kasu honetan Ezker Abertzalearen txat, Ezker Abertzalearen lortu dituen emaitza politiko ikaragarri onak. Etak bere jardunean jarraitu izan balu, egoera hori pentsa ezina izango litzateke.